Sona amairu, Malko. Hartu. Ups. Arazoak. Jarraitzuko. Barkatu. Zuzenekoaren. Barkatu. Segianen. Kobraudu. Eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik 800 eurotara. Osea, abanikoa... 50 eurokin argi dago, dirua galtzen urtaten dozuna. Hori ez da baina batzutan erabaki hori behartu du, ze gura gemen leku horreian jo, bai gure aldetik hartu duen hori erabakisa edo da, herrixan antolaketan dian kontzertutara fatia, alik eta ingurukoan disko geixen erostia, osea, dirua zuzenian emutia taldiari eta ez olako plataformetatik igual xentimo bat bez dagoela emuten reproduzio batek. Ibernatzean eguzkampo lekua soberan dagoela txikia sentitzen naizela beti bestean perimetroetan marraztuz segurtasun neurri zorrotzenak gehiegi gerturatzea salto itea inorez denean naizito ataxia emozional batean handia ikusten dutena beti erortzean eskuetan ekarri duzu bularean zorbaldetan isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea bizkarean sartu dituzun labanak ta loreak noiz behinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan batean bi behar izan auletan hil zorian den hori utopiaren batean galdu nintzen aspaldi bihotza esku artean intzirik adabe ahoa beti duzu prest baina noiz belari zure hormetan zintzilik gara biazal gehigarri intzirik azuk eronik gauero zinegin egarri hipnosiaren eragileak direla baki aldatu dira mugak eta orain dena zilegi eskuetan ekarri duzu bularean zorbaldetan isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea bizkarean sartu dituzun labanak ta loreak noiz behinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan ibernatzean eguz kanpo lekua soberan dagoela txikia sentitzen naizela beti Sona, musika maite dugun ondako. Sona berezi bat, leku berezi batekin eta talde berezi batekin. Danbakaren xigarren idizinu irabazi zaben, oinatiko Malko taldea duko, gorkuan protagonista,
Ondo etorri, Eskerrik asko. Ze moduz, Anje, ze moduz, Maili, ze moduz aurkitzen gare? Gaurko sona berezi honetarako prest, gogotxu? Bai, gogotxu. Inosun sarrera horrekin ja beste puztutasun batekin. Ez, baina ondo. Ondo egonga azte gura hube Durangon, azokan, gure estandian, oinatiko beste talde batzukin, eta oso ondo. Kenian kantza egiten da, baina ondo onga. Azken eguna, apur bate gogotxu, bai, apur bate deskantzu hartzeko da, Maili? Bai, egisa da. Esan, findian ibili gara bueltaka, ensaioa, gero ona etorri, baina bueno, oso pozik gauz. Oinatiko lau taldek, inozue bat, estan bat erosteko, zentzu okerra, hiru handiak, letagin eta zuek. Zela izan da, zelatik hartu duzu estan bat, propio? Hori da. Danaz izan eltziako zaizoi beleko elkartetik. Ze azkenian guk aurreko urtean musika zuzenenekin neukigeben estandien gure zedia, baina aurten pentsaien jarri ginen, lokalien daku kriston talde pila bat, danak dakoina, o geixenak mintza dakoina, CD bat kalertuta, o kantu batzuk, o EP bat, o material bat, azken finean. Eta pentsaieko oso ideia hona izango zala, danon artien estan bat ikia, ze azkenian taldiak gauz horieko eta materiala badau estan bat kubriteko, eta pentsaioko oso ideia politia izango zala, danon artien injarrak batu eta estan bat sortzia. Eta hortik hasi zen gutxi gora bera ideia, gero hasi ginen gure lagunai talde eta idazten, eta apunto dienak apunto dia, eta datorren urtean geixa apunte jendian. Bai, ez, hemendik iko dugu deixa, ez da? Oinatiko taldi urren urtera begira batzeko, ez da? Hori da. Ederto, Min Mugak diskua, danbakari esker grabatu dozuena, Maili, zuretako balderia, diskuan izenburutik hasiko nazelako, zeratik izenburu hori? Apur bat, idazten hasi nintzen, hori neukalako presiñoa danbaka irabazi du disko bat idatze diot. Presiño puntua, bai, ez? Irabazi izanak disko bat grabatzeneko behartze hori bada presiño puntu hori. Bai, hori da, eta hoxe, neben gura normalian kantuak idazten dut beste pertsona baten inguruan, eta neben gura bez sentikia hori biharra baneukan kantuak idazteko, ze diskoa grabau bigeben, derrigortuta gauzen, eta gure nahen apur bat hori, derrigortze edo alde, igual negatiboa izan aldana espresio hori idazteko, eta alde batera jare, eta apur bat nire esperientziatan eta oinarritu idazteko, eta Min Mugak, politia pentsaien jaten, eta gero formian monotzan kontzeptuari, eta gutxi gora bera esatia gura dauena edo, hola, laburtzeko. Bai, izango zen hori, bidai bat minaren mugaraino ez, sentitzen dozunean ja ezin josuna min geixa hau jasan, eta hori, muga horren inguruan ikan dago berba. Mugaraino heldu gara orduan, idazterako orduan. Sortzia abestiz osatutakoa, baina badakit be bai, hori letrei dagoak izenez, baina komposizio aldetik be egiteko moduak aldatu dituzuela. Seguruenik, konta iguzu, ezin izentan aldatzeko modua, orain arte zela komposatu duzuen, eta disko berri hau zela sortu duzuen. Bai. Nik uste diferentzia bastante ondixia izan dela. Lehenengo diskuan danak bintzazien maien kantuak, eta gukin geona da version hau, talde baten formatuan joteko, eta akusti gukin biharren elektrikoekin eta distorsioekin eta joteko. Eta ingoan hori hartu. Ups! Arazoak? Jaraitxuko? Barkatu. Zuzenekoaren... Barkatu. Segi, bota. Hori, bigarren zediakin inula buelta erdimon ideia horreri, eta azkenin inuna, igual, ideia presentau, igual, imagino neri okurro jintzat ideia bat, grabaiten do zatitxo bat, edo kantu bat, zorik, eta gero presentau jinot, nidakot, hau. Gero, hau aldu jo, Augustain xaku, ez, moldatu jendu. Eta hola segura daku 8 kantu, igual, ez dia aurrekoan moan beste, ez dia 10 kantu, baina dia 8 kantu dano gauzela gustora, eta 8 kantu aldunak esan onak diala, gure ikuspuntutik bintzat. Eta azkenen gatu gara produktu batekin, hori gube gauzena oso gustora, zuzenia joteko ondo pasaukuna eta gustora jokuna, eta ikuslientzako izango dela aurreko CD-ekin alderatuta beste esperientzia bat. Osa, kanto geixa landuta, ahots geixa, gitarrak hori akorde politiagoak, sekuentzia honak, bateixa basua dana landuta, orokorrian. Ados. Eta letre dago gizionez, Maik protagonismoa euneko eunean, erabateko eduketzu, zuk agintzen dozu mesuari dago gizionez. Bai, beti urten da bastante natural. Nik idazten ebela, eurak lokalian egon eta riff bat jo, ez dakiz, eta nik gainetik melodixa batin, eta letria idatzi
papel zati baten, eta bai, naturalki urten da nik idaztia kantu. Hori, eske beste da nobe ez gauz otrebiak letrak idazten. Muga puntuak da hor, ez da? Bai, hori da, ni igual instrumentalak intrebi esango nez, baina gero letria jarri da, ufa, bai. Ados, eta eskertzen dugu gainera, letretan zurekin egon izen garenean, reportaje baten eskatu gutzelako Mailiri, abesti fatia apur bat abesti bakoitzaren mesua, eskertzen da, hor irakurtzeko moduan beha badau reportajean, zuretako hori ariketa gogorra izango zan, ez? Eskatze jatzunien abesti bakoitzaren mesua edo apur bat helburua zendan hori plazaratzea zabaltzea, ez terrez izango edo? Etxat asko guztaien, oso kantu intimoak dira, ez dut berbaiten gauza orokorran inguruan, nere gauzak dira, eta etxa guztaien bez, entzuliari baldintzaketia beak ulertzen dagoena kantuan, eta aparte, gauza pertsonalak dira, eta bialde nostasunean, neguen papelakin borrau, hau idatzi ez dakize, eta... Letrak bera baina gehiago kostagatu hori gazti duela kaso, ez da? Seguro. Ados, baina, abestixa entzuliak bukatu deixela. Hori da, bai. 2026 begira, aurkezpen birari dago kixonez geltokiren bat nabarmenduko ginuke. Pitinka goiaz, datak eta lotzen, baina gure geben diskua tarata, goiaz, taldia sortu zanetik, kontzertuak emuten gelditu barik, eta diskua atarrateko biharra be euenez, jarraitu indu hor, eta orduan igual urte hasiera bat honetan gutxienez laseixo bibiltia guru, orduan udara begira bagaitz gauzatxuak lotzen. Oso ondo. Durangoko azokan sona berezi bat ari gara grabatzen, zera zuen dago Durangoko azoka? Netako aurreko urte arte bintzako oso surrealista bazan, urtero nahi binezaten, guro Durangoko azokara fan, niretako aurreko urtia zan, lehenengo aldixat horren nintzana Durangoko azokara, bai estandien eta bai ikusle maura betja. Netako oso barrixa. Eta sartuta hola ikustia, pabei baldana beteta, dana disko pila bat eta liburu pio, nire behien hola apurra flipa iken. Bai, eta oso posgarrixa ikustia euskal kulturan hainbestea gauza, hainbeste musika dagoela, eta nahi asko posten dozta. Eta gero, estandien hotia, ondiokan gehiago. Zuzeneko harreman hori, entzuliakin, batetik, eta importantia dalako, diskuak basabiltzi esaltzen? Bai, apurka, saltzen. Egisa gero da CD erosten dagoenak, igual eukiko gola kolekzionateko, ez da gola zuzinen bertatik entzungo. Orduan, gero sartzen ga asunto danien, gaur egun ez dira CD-eken beste saltzen, baina hori beste konversazioa da. Baina CD atorta erosten dana, atorten da, saldo jendozku, eta... Bai. Ados, eta feedback aldetik, harrera aldetik, ze moduzko erantzuna jaso duzue, zuen musika sale, edo hain gertukoak ez dienak esan dut zuen, guztau jakien minmugak diskoa? Bai, berbain jotenak, ez dut uste etorriko dian izan dela. Baina... Ez dut esan hori. Momentuz, ni jaso goten feedbacka bastante ona da. Eta danak aipaketan dozkue, guk pentsaien gebena ez, eldutasuna notaiken dala, oso detaiak oso zainjuta dauzela, eta entzutia guk pentsaien duna beste pertsona batetik, ondo dago. Bai. Ederto. Hori da. Soinuari garrantzia berezi xamuten dotzagu sonan, badakit, zoe gainera egiteko moduetan aldatu dozuelako beste soinu baten bila fansariela, gustora zase soinu honetan, edo beste ozeano batzu bilatzeko asmo badaukotzue. Hau da gaur egungo Malkoren soinua, edo etorkizunean auskalo. Galdera ona. Oingoz nik uste bastante gustora gozela soinuakin. Aurreko diskoekin konparauta, geukan dana zikintxuagoa edo zela bai esateko, eta enguan dana garbixo da, dana hobeto ulerketan da. Oingoz soinu honekin gatuko gara. Gero etorkizunien gure guztabe aldaketan fango dia, eta hor behia ikusin biako da. Ze ingun o ze ez, baina ingoz hola xen mantenduko da. Bai, ez nahiko heldu da adostasun batera, nahikoa kostatu adostasun batera eltzia ontxe dana. Hori da, bai. Malkoren katxea, zein da? Da oso aldakorra. Vale. Hortik azteko, ze bai hasiera batetik komentau eben lekuan arabera moldatu ingo gebela gure katxia. Egisa da, hau esan biharra dugu musikia oso garestixa da.
oso garestixa da. Eta... Puzentzule jakin deixiela, ez da? Bai, osea, azten baldin magara kontaitzen. Zenbat diru gazta daudun? Bakarrik, hori ekipua, osea, izaten, hobeto lokaleko materiala be, hobie izaten, gero, hube ez da kontaitzen, baina kotxian, kontzertutara fatia, osea, dirupila da. Eta egisa da moldaketan garela egoeran arabera, ez da iguala, gaztetxe baten jotia, edo jai batzutan udaletxean aldetik. Askotan jaso dugun erantzuna, izan da, hoxe, egisa da. Hori, egisa da. Eta orduan, kobrau du, eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik, 800 eurotara. Osea, abanikoa... 50 eurokin argi dago, dirua galtzen urteten duzuna. Hori ez da baina batzutan erabaki hori behartu du, ze gura gemen leku horreian jo, eta edo lagunak organizadoilako kontzertua, edo dana dalakoa, eta araño fan, jakin ja, dirua galduko gebela, baina konsienteki hartu duen erabakixa izan da, eta oso posik horrekin. Eta horrela jarraitzeko asmoekin. Hor ulertzen dut, askotan katxe kontuak eta manaierrek eta gotzen dituztela, zeuek baukotzue, manaierrik, zeuen kaburtxen dozu dana, eta aldien artean ulertzen dut, lanak banatuaz, edo? Hori da, bai. Zela itxen dozu, horrek lan nekezak izaten die, eta gauza asko inbierra, zela banatzea itxuzue lanak. Azteko, Ander geruaten dago kontuak, da? Makina bat, diruzaina, Ander. Gero izura beti biltzen da, izurako zondo egiten da uberba, eta kontzertuak lotzen, Traturako, relaciones públicas. Hori da. Harreman publikoak, oso ondo. Eta gero, adibidez, diskua grabaiten ibili garenian eta aritzekin berbaiten ebenak eixen bat zuzinan nolako gauzak lotzeko. Eta gero, agirre ibili dela oin merchandisingak ingora eta bera, Pero sare sozialetan beste bere mate biliko da. Bai, nera naia. Uruguaien dau, baina... Telematiko gida. Malko esarielako zue posto bakarrik. Zentu osatzen duzu, zentu gaipatuko zen itxuzkete, musika taldetik aparte, Malko osatzen da bien laguntzaile, teknikari, dana dalako horrek, zentzu die. Nera naia, estudio baita, Ander beste teknikarixa. Eta David bai. David esker lortu du diseño dana, lehenengo diskuana, bigarrena, merch dana. Hori da. Oingoan be Izarmendiolak lagundu duzku bideokliperako estilismo dana eta egiten. Bost bakarrik ez gara. Eta seguro jente asko astu inxakula. Segurenik. Mehalako proiektu batek behar ditxuelako bidelagunak, eta behar ditxuelako ez da... Hori da. Ezinbesteko bidelagunak. Ederto, bueno, Durangoko azokako zona berezi honetan, zuzenekoak behai presentziaikoiko dau, badaki gainera prestatu dozuela zuzeneko berezi bat, ezta? Propio, ekar esan geike zonarako prestatu dozuela zuzenekoa edo? Bai. Hori guretzako hori bada. Hori da. Te guzu, ze prestatu dozu edo? Bi kantu joku. Lehenengoak iningu mashup estiloko bat, bat izango da diskoko kantua, lekuzkampo, eta gero tartien sartuko grabau bestunin kantu bat, oso ondo enkajaiten da, eta erabaki du hor sartzia. Primizian, hori da. Hore badabe bai. Hori da. Ederto. Eta gero bigarrena joku lehenengo CD-ko kantu bat, bigarren pertsona bisak akustikoan. Azken aldixen famatu egin den, edo bintzat protagonismo hartu da gaixetako bat bada, musikariak palestinarekin ekimena, aldarrikapenaz ez da, Spotify-tik irteteko, bakitzeuek minmuak diskua Spotify-ra igo dozuela, ez dakit aldez aurretik erabakiren basaukotzuen, ze iritzi daukotzuen ekimenaren inguruan, beste erabakiren matetorkizunera begira hartuko dozuen edo ez, bakit ez dela galdera reza. Ja, gai konflikaba. Bai, bada bastante gai delikaua. Eta egitxe esan guk, taldian bada komentau izan duen gauza bat, bastante komentatzen du gaur egun be. Eta egitxe esan gu justo grabeiten gehitzen nian ez izan boikotan asunto hori dana, eta guri ez tozku bape denpora honien arrapa. Osa, azkenien gu be diskoa kaleratu inbiage ben, eta guretako izango zen kriston sakrifizioa Spotify moko plataforma masibo baten ez jartia. Ze kontun hartuta Spotify erabiltzen dela, bai kirolde gixen, bai tabernan. Leku danetan. Osa, pentsatzen den leku danetan, zorionez o zoritxarrez hor dago. Eta azkenien hori beda guk albidetu duen gauza bat. Segure telefonan be Spotify daku, orden horien be bai. Oso zaila da. Bai, oso zaila, eta guri gaur egon begoal zaila jinxaku boikot horri aurre ikia.
Bai, ez hain justu be, gainera, zeuendako diskoaren aurkezpena bertan, momentu bertan arrapauza be, eta zaten, bueno, horrengo ze Spotifyra igoko dugu, izan be, ulertzen dutelako, Malkoren entzuleen 180 bertan egongo dala, ez da. Bai. Komplikatua. Gure aldetik adibidez, pertsona, entzule moguan, bai, hartu duen erabaki, beti izan gara olakoak ez, baina orokorrian plataforma digitalak ekarten dauen kalte danak musikoan dako, ez du dirurik irabazten hortik SB, ikusgarritasuna zieso, baina bai gure aldetik hartu duen hori erabakisa edo da, herrixean antolaketan dian kontzertutara fatia, alik eta ingurukoa disko geixen erostia, dirua zuzenian emutia taldiari eta ez olako plataformetatik igual xentimo bat bez dagoela emuten reproduzio batek. Orduan, autu hori hartu du, baina egisa da oso gai komplikago dela eta bixe. Bai, ados, argi dago. Herrixa ipatu dozu mai eta gureko nuke berezio ontsa oinati azpimarratu, zer ari da gertatzen oinatin? Musikari dago gizonez. Asko eta askotarikuak dien taldiak. Hola bizi dozu ez? Bai. Arro ongo zaria, ala? Oso. Bai, guztiz. Hau erreportain beko menten izan apur bat. Baina honen erru haundixena odana, eltziak dako. Ze gure inguruan mintzat, eltzia mouko lekuik, ez du asko ikusten. Eta gisa da kriston privilegioa dela. Dakotzu herrixen bertan lokalak, dauzela insonorizeuta, hola, onduan, eta dakotzu talde pila bat, seguro ezautuko zula jentia hor, eta danak lagunketako dauz. Bai. Horregatik bebai hartu ben hori, eikiana, azokana eta apur bat gure artien be sare hori injarketako, guri pasauxakun adibidez, hasi berrixak inanean materialik ez geukan ensai aiteko. Eta geukan sare horretan edo, lortu geben nere aitan mila moduk jaretia materiala, leta ginen jaretia, zerbait apurtu eskero, eta guru hori bebai injarketia eta gure artean harremanako beketia, uste dut danondako zerbait positiboa dela, eta bixe. Bai, hor bat dago, lehen gai bat, salda bat hor zegoen artien batzeko, gaina okerrez banabiz, zukena taldearekin partekatzen duzu erokala, entzun ginen, zukena eta Malkoren arteko kontu batzuk, ez dakitela horrik aipatzekoak dien edo ez, esango nuke, izen be, zukenaren eta Malkoren arteko harremana oso nada, ez da? Eta hori argi geratu deixela, ez da? Hori da. Ez eskinien lokalien, gauz, gaizki eroten bata lokalien, noten bata, asunto eskasa. Oso eskasa, bai. Baina gure laguna dira, azkenian. Bai. De hecho, eurepe indozu, ez da? Kontzertu bereziren bat, gogoen dauket antixena gaztetxien emun zinutela, zeuen aurreko diskoaren azken kontzertu bat, horre gontzan, zeuen arteko kolaborazioak. Gero gaztelekuan be eurak joe beinean, be berdina, eta hori guztako esakun injarketia seguka adibidez zukenakin oso harreman estua daku, mila modukin, letaginekin, baina dauz talde batzuk ondiok, igual ez garenak hainbeste gerturatu, hori adinda ezberdinetakoa garelako edo danalakoa, eta gertutasun hori eukitia nik uste dut dan hori lagunduko eskula, favoreren bat gurabu edo kolaborazioak iteko edo eta bai. Ondo. Da, zorioneko eta jarraitzu deixela holaxe izen be, gainera, ez da estilo bakar, estilo asko, baina estilo askotarikoek akaso beste garai baten igual oinatin oikoak esiena, badauelako pop estiloa bai entzuten da, eta hori posteko ez da, hori hola biziko dozue. Badaukete, galderatxoa beste zoran be egin izen dugulako, badau ez da, FOMOa eta soldautaren kultura, aipatzen zoztezun gainera maio gogoen dauket, zuek oinatin jotia, oso erreza dala, zuek oinatin etxien, seguramente gaztelekuak beti ingo dozue, baina uste dozue gaur egun, badauela, ez dakit du izarte, urte betera etorretako kontzertu bat iragarri eta hor egon behar izate hori, zela baloratzen dozue hoxe? Bueno, ez que dakota inbeste gau izan zatiko lehen inguruan. Bota, zurea daitza. Adibidez, bai pasauxaku, oin gaztelekuan joiula, eta ikusi aldula zenbat zarrera diazen salduta, noizian behin sartzen garela ikustera. Eta horren inguruan hausnarketa bat inja, ze gaizki, Ze gaizki, frakaso bada ez bubeteten gaztelekua.
osea, igual, ez dakit, 100 pertsona baldin badiaz, 100 pertsona fan dia, eta 100 pertsona ez da pape gutxi, eta 100 pertsona hor dauz, osea, errespetua merezi daue 100 pertsona horraik, ez? Ez bozu, osea, 400 pertsona familia, ez dakit, eta... Bueno, es que esango nuen gauza asko, Bota, Maile, bota. Baina, pentsain xat oso arriskutsua sortzen da bilena, bueno, Euskal Panoraman edo mundu mailan, baina hori, goiaz ez dakin noraino X pertsonan kontzertua ikustera, baina zure herriko gaztetxean dau burrundamuko egitarau anitza, ez dau, isa SB balixo sarreria erostia, eta hori kostau ikenxaku. 3 euro pagaitia kontzertu bateatik, gure adineko jentia, kostau ikenxaku. Baina gero dator ez dakizein, eta noia Bartzelonaraino, igual, gazteien dela 400 pago findian, eta hori etxat kostaien. Igual ez dutela entzun beziken talde hori, ez? Orduan, pentsai esat, honek dirua zeineri emuten xau, ze guri gutxien ez. Orduan... Ona ausarketia, anje? Bai, iritzi iguala dakot. Iritzi iguala partekak handot. Eta gaixen bat azpimarratuko nahen maiek esan dagoena hori, herrixen kontzerte hon, eta sarreria 5 euro. 5 euro asko da. 5 euro zela ordainu bio, 5 euro. 5 euro pikaina dia. En fin, bai. Baina, bueno, gero jentiek azkenien gura gona ingo, eta bakoitzak ikusiko zein, zez, baina bada hausnarketara eroten dauen gai bat. Eta hausnarketien merezi dauen gai bat baita. Ados, gogoen dauket, eta ikusle barik jote horren aurrean, San Agustinen josinuten azpitxik kontzertu bat, bertan, zenitarteku esa parte, listo. Ez da inorre egon zanik, zelakoak diolako kontzertuak emutia, Mai? Arrarua da, osea, ez baldin mago inor da bakarri dau, tabernakoa, errarua da, baina esan nebena elkarrizketan, osea, errespetua merezi dago hor dauen azuri entzuten, edo egitara hori prestatu dauen pertsonari. Egisa da, entzule moguan, ontxe bertan komentau duna, ostra, zure herrixan baldin mauz kontzertuak fan ikustera, fan txosnara konsumitera, ez? Baina gogorra da, beste aldian egotia, ze gainera hori, ikusten dozu Instagramian, sold out, ez dakit zeinekin jau, 5 kontzertu beka bete dau 10 aldiz, da, nik joten dozu San Agustinen, azpeitiko jendia, ez da, segurako aretua dela, eta hor, kontzertu alditza tekniko honen eran, baina inora horrean. Ze utxune, ez da? Bai, baina igual jobi oso. Igual bajonia sartuko esatzu, baina kontzertu igual jobi oso. Eskerrik asko, Anje, eskerrik asko, Maili, eta zuzateko ekin goiez. Eskerrik asko.
ondo